Bai, Xabier, bigarren galdera. Lehen sektoreaz, jerarkiatik informatu behar da, edo informazaileak azke izan behar du. Nola ikusten duzu? Azke izan behar du. Azke. Bestela da publizitatea, marketing. Interesen araberako mezuak, zebatzutan informazioaren atzetik, informazio parte bat, baina bestie, eskutatuta, ilunduta, orduan beti azke izan behar da. Benetan aldatu nahi badu gizartea eta lehenengo sektorea garrantzitsuagoa izatie. Eta gero ere benik ez dakit, profesionalago ere, bai, nik balen sektorea jakitea, kazetari batek... Jakin behar da, formatuta egon behar zara. Oso sektore berezia da, lehen esan dut. Laguntzen menpe, kontrolatuta, prezioak politikoa batzutan izaten die. Eta orduan kate osoan nor kontrolatzen duen, ze momentuan eta nola, hori jakin behar da. Ze bestela telakuela. Ba, eskerrik asko, Xabier.